Baina Sarasola azken saioa dugu esan bezala eta liburu aparteko bat gaurkoan ere. Bai, gaur egungo idazle ezagunenetako baten lehenengo lanetako bat. Ez da bere lehenengo narrazio liburua, baina bai esan dezakegu bere lehenengo ipuin liburua edo dela, Mendekuak izenekoa eta Koldo Izagirre autorea. Eta nolako ipuinak ditu? Bueno, hau publikatu zuen 1987an, ez? Eta horren alde batetik badauka garaiaren islada, batez ere gatazka politikoa agertzen da, eta bertan manifestazioak, torturak, atxilotuak, atentatuak. Baina baita ere agertzen da nolabait gure historiari buruzko aipamenak edo istorioak kontatuak duela mende bat, edo bi mende gertatutako istorioak, hori nagusiki. Nahiz eta esan dezakegu bi ipui lehenengoa eta azkenekoa diferenteak diren neurri batean. Lehenengoan da Iparragirre Writes Again izena duena, bere igual famatuena igual ipuin liburu honetan, eta bertan agertzen da Iparragirre gaur egunera ekarrita nolabait, ez? Halako ipuin surrealista moduko bat eraikia. Eta azkenekoa Petit Bohem da halako satira bat poetaren irudiari, satiraneko irrigarria, eta bi horiek kenduta gainontzekoak esan bezala gatazka politikoa, historia eta horrelako kontu. Esan ezagun beraz, Koldo Izagirre geroago ibiliko zuen bidearen lehenengo markak. Bai, nik uste horrela ulertu daitekeela ipuin liburu hau. Nolabait, gero idatziko dunaren ernamuin moduan edo, ez? Bai estilo aldetik eta bai, segurazki bere literatur moduen dagokienez, ez? Esate bateko lehen aipatu dudan lehenengo ipuin hori, Iparragirreren hori, oso erkagarri iruditzen zait adibidez, gero berak egin zuen Metxaren, agirretar zarra, Metxaren ibilirak eta kontakizunak eta pertsonaia horren nolabait jatorria neurri batean esan diteke hor dagoela, ez? Eta gero, bere idazkerari dagokionez, Koldo Izagirrek nahiko idazkera berezia duela eta horren nolabait iturria edo hemen soma daiteke. Oraindik agian segurazki garatu gabe, neurri batean hemengo ipuin batzuk ulertu daitezke halako estilo ariketa moduan, gehienak laburrak dira, eta gero garatuko duena, Zua nahi, Mr. Churchill eta halako ipuin liburuetan, ez? Bai, eskola ere egin du Izagirrek nolabait bere inguruan. Idazle asko eduki ditu begira, berak zer egiten duen, zer ez duen egiten, nola idatzi behar den. Bai, nahiz eta nik uste oso zaila den, ez? Bere halako autoretan, hain autore markatua dira, zaila dela bere hildoari ondo jarraitzea eta orduan nik esango nuke markatu duela jende askorengan bere idazkerak eta baina kasu batzuetan ez dakit oso ona izan den autore hientzat, kasu horretan. Nork irakurri beharko luke? Bueno, bere idazkera berezi horrek esango nuke alde batetik zalea asko dituela, asko ez dakit, baina batzuk bai, eta baita detraktore batzuk ere ez. Orduan, zalei erabat gomendatuko nieke alde batetik, eta bestetik baita esango nuke, Koldo Izagirren ezer irakurri ez dutenei, igual badela abiatzeko ipuin liburu egokia. Ze oraindik ez du gaur egun erabiltzen duen idazkera hain konplexu eta berezi hori erabiltzen, orduan nolabait hasierako lana da. Arinagoa. Arinagoa eta agian ulerterrazagoa eta pixka bere mundu horretan sartzeko segurazki ipuin liburu egokia da.